Garvin, voy a enviar lo que hizo. Bueno, pero, o sea. Valente a ti, que galdera baja su duele. Bai, bai. Gaur gaina uste, bai. Vale, ja emititzen nahi dago. Orduan. Galderak zuek egin duzue? Bai. Oso. Bueno, conexión excelente, jartza euskarak. Ez diote mal. A ver, se auto. Vale, va, singo gas. Vale, va, singo gas, Gemma, vale. Ya va de. A ver, son mis últimas personas. Aquí teco. A ver. Vale, ver a ti persona lo de Orlanta, gente, a Sartre Naira, así que. Así cogea. Bueno, sarrera txo bat ingo dut eta segituan hasiko gaia galderakin. Bueno, ongi etorri da nahi. Hemen gaude bueno, Gema San Ginesekin, oaintxa aurkeztuko zaituet, ez dut, bitartian esan, bueno, hor, YouTubeen eskubitan da on chat hortatik indaitezkela galderak, orduan, sarrera txo honen ondoren, bueno, zehatzen hasiko gea, publikoan edo guik uste etorri dian, edo gemik uste etorri dian pertsonekin elkarrizke bat sortzeko bagalderak jasotzen, orduan txata dago eskura eskubiko zutabe hortan, orduan horre egiten zuen galderak nik bideratuko izkiote gemari, eta bitartian baitare jasota dauzkau, ba, bueno, pasadan aste honetan online galetegi bidez jasotako galderak. Orduan, bueno, Gemain buruz pare bat kontu izango ditut, eta gero, bueno, osatu nahi baden zuzuka aurkezpena, Gema, aurrea. Bueno, esan, guain, Valentziatik balin badatorre ere, edo balin badago ere, bueno, Bilbon jaio dala, Gema, psikologoa da bera, eta kirol psikologian hasi bazun ere bire ibilbidea, ba, bueno, hizkuntza ohituretan eta lako kontutan espezializatua da, eta horregatik gonbidatu dugu gaur. Ongi etorri, Gema. Eskergaz, kongietu, eskergaz. Eta, bueno, ni hemen Euskaraldiko lantaldekoa naiz, pixkat bideratzen ibiliko dana saio hau, baina, bueno, galderak eta Gemari pasatzen izango naiz, eta horrita izan. Vale. Bueno, bakarrik esango nuke, ba, oso posi nagoela, hemen nola bait naiz eta hemen egon Euskal Herrian nago ere eta baita ere Euskaraldia parte hartzen, ba, horre niretzat, ba, nola bait bat ere hori bada. Nagoela. Eta zaituko naizela galderak erantzun, edo, bueno, bide bat ematen badiogu, ba, zerbait sortzen badugu, edarki. Bale, primeran. Bale, ba, ondo iritsa da zaizu online, aste honetan jaso ditugun galderekin hasiko gea, eta, bueno, galdera orokor batekin edo hasiko gea, eta gero, bueno, jaso ditugu baita ere egoera ezberdinak, edo jendeak, ba, bueno, egun hauetan ja, badamakigu astebete Euskaraldian parte hartzen hau bizibelarri prest bezala, orduan ja, bueno, egoera batzuk edo sortu zaizkigu, eta horren inguruko zalantzak ere jaso ditugu, orduan horiei ere ekingo diegu. Bueno, galdera edo, bueno, askotan aipatzen den gauzetako bada, hizkuntza ohiturak ez dirala improvisatzen, hizkuntza ohitura aldaketak edo ohitura aldaketak orokorrean, horra askotan dago, bueno, 20 bat egun behar dirala ohitura bat aldatzeko, eta bar, modu konstientean iteko proposamena, balkua edo ematen dugu guk, eta hori alik eta inguru prestatuenen egiteko,
nola, osea, nola sakonduko zenuke gai hortan edo zea holko emango zenituzke ariketa iterak orduan kontzienteago edo ituralaketak benetan errotzeko izan daitezen. Ba, bueno, lehenengo eta behin agian esango nuke, ohiturak alda daitezke modu ezberdinetan, baita ere bapatean. Beharraren arabera, batxutan, bapatean gauzak aldatzen dira eta betiko geratzen da aldaketa hori. Orduan, ez da egia borobil bat esatea behar dala, baina askotan egiten du paralelismoa hizkuntza ohituren aldaketa eta kirola, ez da, adibidez. Orduan, bagauza bera, esan dezakegu horri buruz. Kirolan sartu nahi baduzu edo zerbait kirola egiten hasi nahi baduzu edo proposamen zehatz bat, helburu bat baldin baduzu, ba bapatean edo bapateko gauza bat egin dezakezu, hasiko naiz korrika egiten eta ikusiko dugu noraino iritsiko naizen eta arrakasta izan dezakezu ala ez, edo planifika dezakezu. Orduan, bakoitza pentsatuko dut, benetazko arrakasta izateko zein dauka aukera handiagoa, ez da? Bai, gauza planifikatua ziurazki bide luzeago izango dute eta arrakastatuagoa. Orduan, galdera horrekin lotuta askotan lan egiten dugu baita ere tailerretan eta zertibidade tailerretan azaltzen dugu modu bat. Ziurazki egongo dira teknika ezberdinak, baina guk azaltzen dugu ba bide bat, ezta? Ibilbide bat. Eta bueno, ba mendakagu agian alduko konpartitu. Se azaltzen dugu, ezta? Orduan mikroaldaketa deitzen diogu honi, ezta? Mikroaldaketak. Orduan ezakit konpartituko dut pantaila zetuko naiz beintzat. Ikusten den, baina hori da gure ibilbidea. Egiten duguna, lehenengo gaitza izango zen jakitea nun gauden, ezta? Hizkuntza ohiturarekin lotuta, adibidez, euskaraldia honetan pentsatzen dugu, ba, nire lankidearekin aldaketa bat egin nahi dut. Oraindik aurrera berarekin euskaraz egin nahi dut. Egin dezake bat batean eta aldatu eta ez azaldu ezer eta listo. Eta agian sorte izango dugu ala ez. Eta agian zeltasunak aterako dira ala ez. Bai? Egia esan, orain oso giro ona dago aldaketa horiek egiteko, baina egia planifikatzen badugu gauzak ondo, ba, arrakastatuak izateko, ba, hori aukera handiagoa daukagu. Orduan, lehenengo pausoa izango zen, ba, hori detektatzea non gauden, oinarrizko maila jakitea, ba, zer egin nahi dut? Aukera dago, ez dago aukera, nola sentitzen nahi zen? Oso sartutanago ideian, ba, bakarrik okurritu zaidan, ba, nahizik ez dago heldua idei hori, zein da gaur egungo maila. Gero, detektatu zein zailtasuna izango zen hori nirekin, modu subjetibo batean, ez? Hori ikusten da hor pantailan. Bai, bai. Zailtasuna maila, ez? Adibidez, ba, niretzat egoera hau, uste dut, erreza izango dela, ze batxutan, ba, ez dakit, atxeden aldian, ba, itxegin dugu horri buruz, eta ikusten dut beste pertsona, ba, presegongo litzateke, ba, hori izango zen, niretzat, iru, lau bat, eta beste pertsona bat nintzako, abagian sortzi bedatzi bat, ez? Zehaztu. Gero, pentsatu ondo zein da helburua, eta zehaztu ondo. Hor jartzen du smart, Smart helburuak daukate ezaugarri batzuk. Izan behar du dira oso zehatzak, denboran zehaztua ere egon behar dira, noizko egin nahi dut aldaketa, gutaz dependitu behar dira. Badago, beste ezaugarria batzu, baina, bueno, ikusiko duzu baita ere Googleen begiratzen zer den smart helburuak. Gero baita ere, egin behar dugu pizkat introspekzioa eta detektatu zeintzuk dira gure barneko trampak. Zer esaten diogu gure buruari, ba, aldaketa zaiesteko, ez? Zer ematen digu beldurra, ba, ze uste dugu beste pertsonari buruz, nola hartuko dugu aldaketa, bai? Zer esaten diogu, eta menago adibide batzu, ba, hori, ba, ospinduko da harremana, deizerosa sentituko da, hortik aurrera zidazki ez da erraza izango berarekin, edo berari gauzak eskatzea, ez? Usteko dugu erradikala nahizela beti gauza bat ikin dagoela,
beste lankideak ez dakien zenola hartuko dute, bai? Eta horretarako ba pentsatu zer egin dezake hori. Ba, aurretzi hoiek ze azken finean hoiek dira aurretziak, hori landu, ezta? Hori desmontatu. Eta gero bilatu akzio plan bat. Hori, noi zen egoeretan, berarekin bakarrik hitz egingo dugu orokorrean, aukeratuko dugu momentu lasai bat eta lanerdian, bai? Eta baita ere eskatu feedbacka beste pertsonari, pertsona batekin aldaketa egin nahi badugu, ba aukera baldin badugu, ba ze irutzen zaizu zurekin oraindik aurrera euskaraz hitz egiten badut, bai? Uh-huh. Eta gero beti ebaluatu. Agian ez da egin behar momentu bertan, baina agian aste bat pasata gero ba ze gertatu den, arrakasta izan dezakegu, agian besteak hartzen du oso ondo eta aldaketa egiten hola ez edo agian ba, ez du lortu, eta besteak esan dit, ba, enago presto horretarako, beti errespetutik, ez da? Ba, hori basikoa da. Gero pentsatu, ba, agian ez da lortzen, eta pentsa dezakegu, nola hobe dezaket, horrek ez du desan nahi, alde batera utziko dugula, ez? Ez da beharrezkoa uko egitea horri, ez da? Eta gero baita ere, pentsatu behar du, epeluzera zein aldaketa gerta daitezke. Normalian, gu aldaketa egiten dugunean, beti, ba, egiten dugu beste on bidea errazago baita ere. Askotan gertatzen da hori, kutsatzen dugula gure jokaera azertiba baldin bada, lazaia baldin bada, ez duk ikusten badute, ez daudela aurrez aurre pentsatu duten kalteak edo, ba, ziurazki, ba, ez duk bat ere errazen diegu bidea, eta hori baita ere, azaldu behar diegu gure buruari evaluzio hortan. Bai, agian oso erantzun luzea izan da, baina... ez ondo. Gero gaina hau, lotzen da hemen, bueno, astean zehar jaso dugu, igual, hau aplikatu dezaken pertsona baten galdera, ber, zeirut zaizun, Jonanderrek Barakaldotik galdetzen digu, bera, unibertsitateko karrera ari dala iten gaztelaniaz, eta hau bizi dala. Orduan, taldeko lanetan euskaraz zita gustatuko litzaiokela, baino ikasle gehienak ez daude ohituta euskaraz egitera, ba gazteleraz ikasten dutelako edo ez dakite. Eta itzulpena egite askotan ez da erresa, ba orduan erderaz hitz egiten bukatzen dula. Ber, ze gomendio emango zenioke? Orduan, testu inguru erdaldun batean aho bizi da eta hor zer egin dezaken? Beno, ia, aho biziren instrukzioan nahiko zehatzak dira. Beti euskaraz, ba muga bat aurkitu arte. Muga zein da? Besteak ulartzen den ez duena esaten denean. Mm-hmm. Orduan, nik esango nioke, nola du izena? Rubenek. Jonander. Jonanderri esango nioke egin euskaraz. Egin euskaraz aurrekoa esan arte ez duela ulartzen. Gerta daitezke taldeko egoerak ere. Eta horiek agian, hori oso esaten dut agian beti subjetiboa delako zailtasun hori, bai, suposatzen da taldeka ez dala hain erraza. Baina baita ere aldaketak eragiteko baita ere aukera handia dago. Orduan merezi du hor ere frogatzea eta itxaron ia zer gertatzen den. Da? Zintura pizka bat izatea eta horren arabera, ba aldaketak egin ala ez. Lehenengo maila da oinarrizko maila. Nondik hasten gara? Orduan, hasten bagara zerotik beti erderaz egiten dudala jende guztiarekin, hortik hobetzea oso importantea da eta oso erraza egia zan. Orduan, pentsa ezagun horretan, ez? Ba hasten banaiz lehen itxabeti euskaraz esaten, lehenengo itxabeti euskaraz esaten eta gainera ikusten badut beintzat agurrak eta 110 batekin euskaraz egin dezake dela eta hori bai izango da hori grafika horretan bai hobeko ikusten dugu pizka bat bai hori izango nioke ba frogatzeko aukera baldin badu norbaitekin hitz egiteko horri buruz eta baita ere ba zehaztu helburuak. Mhm. Eskotan igual nahi dugu badakigu zer nahi dugu, baina bidea ez dugu hainbeste irudikatzen, ez? Egin berko genunak apikat urratzak... Bai, eta erortzen gara trampa batian, eta da, euneko trampa, ez? Beti esaten dugu hori, azaltzen dugu, edo lortzen dudana, edo azena zaizten.
Ez da horrela, eh? Progresibitatea da oso kontzeptu interesgarria, zentzu honetan eta guretzat importantia da. Gero, lehen eraipatu duzu asertibitatean ideia, eta bueno, nik zure ikastaro batean ere, o taller batean erintzen hizkuntza asertibitatean inguruan, eta bueno, mundiala irutu zitzaidan, sakondu zen ezak epizkat zer dan hizkuntza asertibitatea, edo nola landu dezakegun hori? Bueno, gauza bada zer den eta berriga esan nola lortu izatea, eza? Ba, asertibitatea orokorrean da gizarte gaitasun bat, eza? Nola jokatu gizartean, edo jendartean, nola sentitu eroso, nola jokatu nahi dugun modutan, pentsatzen duguna esaten, edo nahi duguna egiten, eta abar, besteoi, mehatzuk egin gabe, errespetu osoz, eta oso, bueno, saiatzen gu eroso sentitzen. Orduan, hizkuntza asertibitatea izango zen hori, baina hiztun bezala, eta hiztuno bezala gure hizkuntza jokatzen edo itzeiten, kasu honetan euskaraz egin, normaltasun osoz, oro har eta eroso sentitzen, beti, hori errespetuz eta beste on mehatxu gehiena den, normalian ez ditu egiten mehatxu, are gutxiago iztun gutxituak. Hori izango zen. Eta nola landu? Bueno, ez da erreza, baina praktikatzen, praktika behar dugu. Eta praktika lortzeko baita ere bideratu behar dugu, edo ikasi behar ditugu baliabide batzuk. Entzuenetan, asertibitatea da gaitasun psikologikoa, bai? Eta landu behar dira beste edozein jokaera bezala. Ba, hiru mailetan lan bat egin behar dugu. Maila kognitiboan, maila fisiologikoan eta komunikaziozko mailan, ez? Motorran. Maila kognitiboan izango zen eraiki, burmuina, iztun normala izateko, naiz eta parentesien artean ez gaude egoera normal batean, bai? Baina, iztun normal bezala jokatu. Deskolonizatu nolabait gure burmuina. Deskolonizatzea izan nahi du, ere, badagoela lehenengo mailako hizkuntzak eta bigarren mailakoak, hori izango zen baita deskolonizatzea adibidez, edo errespetu kontua, ez? Errespetuzkoa da, erdaraz egitea noski, baina euskeraz agian ez. Hor, azken finean, hitz egiten dago, arreitzi buruz. Lan garrantzitsuena asertiboa izateko izango zen aurreitzi horiek desmontatu, detektatu lehenengoak gauza eta gero desmontatu. Hori maila kognitiboan, baina oroar. Gero, bapateko mezuan, gure buruari ematen diogun bapateko mezua izango zen frogatu, egin, saiatu. Bai? Izango zen batea importante, autoinstrukzioak lantzea. Ez? Gero, alde fisiologikoa, izango zen, zaiatzea lasaitasun bat izatea, gure gorputzarekin ere, eta gure gorputz hizkuntzarekin baita ere, akompainatu, bideratu ere, mezua. Eta gero, komunikaziozko aldean, jakitea zer esan behar dugu, eta zer ez dugu esan behar. Bai? Ez, askotan erortzen gara azalpenetan, ez? Eta zartzen dugu, euskara hitz egiten zela orain dela milaka urte, eta oso hizkuntza polita dela, eta maite behar dugula euskalduna garelako, zor diogulako ala kausa, edo zin gauza, bai? Eta azken finean, hor azalpen horien kontra, beti egongo da beste azalpen ezberdinak, ez? Eta nekatzen ara. Ez da baliagarria. Zango duke, inoiz ez dira baliagarriak izango elkarrizketa batian azalpen horiek. Azalpenak izan behar dira, ematen badira subjetiboak. Nahi dudalako, iketxe egiten dut euskera, nahi dudalako, edo nahiago dudalako euskera zaritzea. Zuk egin nahi duzu modutan, eta egin nahi dudan modutan. Azken filan gertatzen dena da, aurrean dagoena, edo ez badago eroso euskera zitze egiten, edo elebakarra da, azkenean gertatzen dena da besteak ezin duela, beste modu batean aritzea, ez? Eta desorosotasun hori edo gaitasun falta hori botatzen digu guri, bai? Ez da gure arazo.
Hor, gero, egoera honekin edo olako arrateren galdera bat jaso dugu baita ere, pixkat, aipatzen desu hori, ez? Minorian sentitzen geaneko edo zer egin dezakegun, ba, egoera horietan ez geanean sentitzen hain ahaldun duta, ba, olako jarrera asertibo bat izatera edo pentsamendu negatiboa ditugunean edo alako egoeretan galetzen du, aber, gure buruko almazenaren erreskatean etorriko zaigun zerbait geure autuari eusten lagunduko diguna, aber, psikologian ikuspegitik horrelako beste zerbait, lagunduko luken zerbait eman dezakezun, tresnaren bat. Nik uste dut euskalduna izatea altxorra da. Agian egin behar duena da pentsatzea zenbait jende dago ni barne esfortzua egiten dugula euskaldunak izateko eta euskaraz hitz egiteko. Adibidez, Euskal Herritik kanpo eta Euskal Herrian bertan zenbait jende dago euskara ikasten, euskara bizitzen saiatzen, ez? Eta agian ez daukate gaitasuna jaio zirenetik edo jaio ginenetik. Orduan, alde horretatik bat ere, bada datu bat, ezta? Pentsatzea zenbait jende dauka interesa horretan, hizkuntza horretan eta arrateren hizkuntza da, ezta? Zure hizkuntza da arrate. Orduan, hori bada arrazoi bat. Gero beste aldetik, pentsatzen badugu hizkuntza txikia dugula, ba hizkuntza txikia zergaitik? Iztunen konpuruaren arabera ez da hizkuntza txikia, ez? Aldrebez, haundienen artean dago. Bai? Mm-hmm. 6.000 hizkuntzetatik, 6.000 hizkuntza dago oraintxe bertan planeta honetan, planeta polito honetan, eta zaitzapenean, iztunen arabera, euskara dago goiko mailan, 200+, rankinean. Orduan, ez da hizkuntza txikia. Gertatzen dana da, gure ondoan daukaguna, monstruo bat da, hiztunen kopurua aldetik, ez da. Eta orduan ikusten dugu, bai, zein ezberdintasun dagoen. Baina ez da hizkuntza txikia. Eta beste aldetik, adibidez, literatura aldetik, kultura aldetik, arlo badago, hainbat gauzak, hainbat gauza politak eta onak eta arrakastatuak egiten direla euskaraz. Ikusten du, ez da la gutxi. Eta arrazoia importantiena niretzat izango zen nire hizkuntza dela eta hitz egin nahi dudala. Hori izango zen nagusia, bai? Besteak ere, baina nagusia da hori. Euskaraz bizi nahi dudala. Eskubia daukat kasu gehienetan eta egin nahi dut, egin dezan, bai? Hori da, ez da hori izango zen pixka lehen esan dezun subjetibotasun horretan ere aurrekoak ezin dizu kontrakorik esan, ez? Hori da, bueno, nahi dezuna eta desio dezuna eta besteak ezin dizu hori zehatu, ez? Hori da. Esan behar dugu gauza bat. Eskubidea daukagu, badakigu Euskal Herria egoera ezberdia dauzka politikoki, orduan horren zehaztu nahi dugu, ez dugu lagaztu behar, hainbeste eskubideak ez dutena. Bale, lotuko detau baita ere, beste egoera batekin, askotan, hau bizi belarri preste rolen azalpenetan, eta eman ditugun tailerretan, eta gertzen den egoeretako bada, eta nik uste ezin egon handia sortzen duna, bai Euskaraldian ariketan baita, baina baita kanpo ere, egunerokotasunean bizidan, euskaldunak bizi duen egoera, eta hemen, ostalaritza, merkataritza edo jendaurreko zerbitzu ematen duten gana goazenean, eta hemen askotan aipatzen dira ostalaritza edo merkataritza egunerokotasunean askotan leku berdinetara joaten gaba, beti erosten dugu gia leku berdinean edo goaz pote bat hartzera leku berdina. Olako lekutan euskara ulertzen duten pertsonak egoten dira askotan edo behintzat eskatzera goazen hori ulertzen digutenak. Baina kontrakoan edo bueltan ez dugula jasotzen euskararik edo jasotzen dugula perdona edo ulertze ez gaituzten zeinuren bat edo. Eta horrek barruan sortzen digula olako
ba, aserre bat edo, ez? Edo behintzat ezinegon bat. Eta hori da, bueno, etengabe, ba, herri-zerri, egoera ezberdinetan eta testuinguru ezberdinetan ba, agertzen dan, ba, ez dakit dan arazoa edo, bueno, behintzat egoera. Pertsona hauei zer esango zenieke edo, ze egoera hortan, jakinda beste pertsonak ere aurrekoak ez dula guztiz ulertzen, baina bueno, bere esku zer dagoen ere kontuan hartuta, esango zenieke. Bueno, ba, merkataritzen adibidez okindegian, ze eska dezakezu, eskatu duzu liburu bat, ez eskatuko duzu hori, ez da, edo madalenak, edo ez da, inez berdin, orduan, iztegia oso mugatuta dago, okindegian, tabernan, ez, garagardo bat, dakit, gorri bat, bai, orduan, lehenengo bat izango zen, pentsatzea, gure aurrean dagoena, zeroa garela, zut orduan, gure zerbitzu da dode, ez, orduan, haien jarrera edo haien ez ulertzea da gaitasun falta. Esan nahi du, ateratzen badugu hizkuntzaren kontutik eta uzten baditugu gure horretxe guztiak alde batera, pentsatu behar duguna da, aurrean daukagun pertsona, zerbitzaria ez dagoela bere lana ondo egiten. Gaitasun falta bere aldetik. Horren, horren arabera, erabakiko dugu akotxaren arabera, zer egiten duen zerbitzu falta dagoen leku batian, edo bezeraren aurrean guztiz ondo jokatzen ez duten lekutan, ba, zer egiten dugun. Utzi hizkuntzaren kontua alde batera eta jokatu bezeroa bezala. Orduan, hori orokorrean. Eta gero, egoera zehatz batian, joaten naiz, pote bat hartzera, mesedez, garagardo bat, no te entiendo, ara joatea gustatzen baldin bazait eta ni errepikatu nahi badut horrengo egunean ara joatea eingo nuke inbertzio bat. Aizu, garagardo bat da zerbeza bat, vale? Garagardo zerbeza. Eta egin dut inbertzio bat, eman diot nire denbora berari azaltzeko zer den. Inbertzio hori gero, ba, errendimendua atera behar diot, horrengo egunean edo egun pare bat pasata gero berriro joan eta esan, garagardo bat, mesedez. Eta besteak esaten badu, no te entiendo berriro, ja ez da ulermenaren kontu bat, beste kontu bat da. Horren arabera baita ere, erabakitzea, imaginatazu, gustatzen zaizula pilio baldeku hori, egin dezakezu berriro inbertzioa, edo azaldu, edo esan, alduzu pasatu pertsona batekin, no? Gai, ni ulertzeko gai, mesedez. Bai? Eta gero, egoera batzuetan ere, erabaki dezakegu, edugula gure dirua hor gastatzea eta jango garela beste leku batera. Eta hor baita ere, merezi du aurreratzea, aurrean daukagunari, zeintzu dira bere jokaeraren arabera, ondorioa, ez? Ba, zuk ez duzu lartzen, ba, gastatuko du nire dirua, eta bizuet. Beziki, joaten bazara garagardo bat hartzera, bueno, ba, izango dira pare bat euro, baina joaten bazara kotxe bat erostera, ba, agian, izango zen oso mezu potente bat. Eh? Ez didazu ulertzen, ba, gehatu zara, ez da, gabe, eta hori, txero eta madak izu nola daude kotxeak saltzeko, ez da. Ba, izango zen, buruan dako agun guzti hori pixkat azaleratzea, ez? Askotan, hizkuntza aldatzen dugu eta listo, eta ez da azaleratzen barruan gertatzen zegoen guzti hori dana. Ez, eta horregatik askotan, nahazten gara bakarrik hizkuntza kontua delako. Nahazten gara, beste edo zein gaiaekin oso argi daukagu gure eskubideak, gure preferentziak, eta oso asertiboa gara beste kontuekin. Zergatik ez hizkuntzarekin. Jokatu, ahaztu hizkuntzaren kontua da, askotan da edukazio falta bat bere aldetik, eh? Orduan, ez nauzu ondo tratatzen, jango naiz beti beste leku batera, edo, eta ere, me esango genuke, fulla de reclamación, full de reclamaciones, no? La, izkatu, ba, tratu txarra jasu dalako, eta ez dut onartuko, bai? Eta apur bat aldatuko bai genuke egoera, eta hemen beste galdera mota batera turrita, errespetua egera enzatzen, askotan, euskeraz hitz egitea aurrekoak ez dakinean respetu faltarekin lotzen degulako, zer gertatzen da, bai, ulertzen dunean, baina ba, kontran, edo, bueltan erdera jasotzen dugunean, hau da, elkarrizketa elebiduna bilakatu da, bilatuko litzateke, eta gainera justu euskaraldia, bueno, hau biziak horrei utzi beharko lioke, euskaraz ulertzen duen bitartean, euskaraz jarraitu behar dulako. Alako kasutan,
batzutan oso naturalki gertatzen dira eta aurrekoak natural hartzen du guk berari euskaraz hitz egitea, berak erderaz hitz egin arren, ze gertatzen da? Ez diogunean ikusten hain eroso da honik, edo nahiago dunean guk ere erderara salto egitea, holakotan ze gomendio emango zenuke euskarari utzi behar dion pertsonantzako? Nik uste dut hor, ez dala guztiz egia hori, ez da, hori, bai dala, maiz gertatzen da, aldatzen dugula hizkuntza. Eta pasatzen gara erderara. Baina eusten baldin badugu, askotan erderaz egiten duena aldatuko da. Gizakia gara, gure tendentzia da, ez da, denoi gertatu zaigu. Gure horrean beste pertsona badaukagu, eta batek jartzen da horrela, eta bestea ere, edo batek egiten du keinu bat, eta gu baita, hori dira gure neuronak, ez? Neuronak espil, edo izpilun neuronak, ez? Eta diseinatua daude horretarako, hizkuntzarekin gertatzen da ere, gure jokaera moldatzea bestea bezala, bizka bat simbiosi hori bilatzeko tendentzia daukagu, horregatik askotan gure tendentzia da hori. Gero ematen diogu kontenido bat edo psikologikoki azalpen bat ematen diogu, baina lehenengo etortzen da aldaketa eta gero azalpena. Orduan, bakarrik ez diogu azalpenik eman behar. Aldu instrukzio bat, hori bapateko instrukzioa gure burmuinari, baliabide psikologiko kognitibo hori mantendu, bapateko mezua izango zen eutxi, euskaraz, eta ikusi edo itxar hori azer gertatzen den. Eta askotan gertatzen dena da bestea zerbait egingo duela. Edo alba du, gaitasuna baldin badu, euskaraz egingo du, ohitura falta baldin badu, agian saiatuko da, deseroso sentitzen bada aurrean dakaguna azalpen bat emango du ziurazki. Eta gero oso tinko mantentzen bada baita ere bere ideologia gaitik, elkarrizketa elebidunak eta deserosoak izan daitezke ere. Gehienak ez dira izango, baina gerta daiteke. Batzutan beharrezkoa dira elkarrizketa batzuk, behar ditu deseroso baina egin. Ez, eta gaina horra aukera ematen digu, normalean erderara pasatuko dago ginen biok, baina, behintzat euskara ere entzun dadin, eta argi gatu edin, guk ere euskaraz jarraitu nahi dugula, berak erderaz jarraitu nahi dugu bezala, ez? Bai, eta beti izan buruan, oinarrizko maila eskema hori, ez da? Grafiko hori, ez? Gorantz. Beste pare bat galdera ingo izu, eta gogorarazi baita ere, hemen txatetik ere galderakituko aukera dagoela, ikusleak bat dut orduan, zerbait komentatu edo galdetu nahi badezue bertatik egin dezakezuela, ni jarraituko dut, eta astean zehar jaso ditugunak pasatzen, galdetzen du Noeliak Valentziatik, aber nola lor dezakegun egunero euskaraldia izatea, pentsatu nahi dut, referentzia egiten diola, ez? Txapak kalean izate honi, jende guztiak dispuesto teari ariketan gaudela, euskarari eutxu behar diegula, euskaraz egin berdala, testu inguru ontatik kanpo, nola txigen izaioke ariketari, edo esfortzu honi? Bai, euskaraldia egoera paregabea da, ze arnazguneak dauka biankak eta jaten dira kaletik, ez da, hemen dago bat, eta gero arigunea badago ere. Orduan, ziurazki aukeren artean onena, ez? Egoren artean onena da. Baina hortaz aparte, euskaraldia baino lehen, 2008 aurreti baita ere egin genezakeen gauzak, ez? Eta egin ditzakegu. Pentsatu, zein lekuetan gaude eroso alde horretatik. Euskaraz egiten, jakingo dugu, nork egiten du euskaraz. Orduan, hori da txapa ba, baina asko sobez, txapa azkenean galdu daiteke, eta hori ez da galtzen, zuk egiten duzu euskaraz, eta ubeti egiten du urpekarien metafora, ez da, euskaldunak edo bizkun gutxitua dira urpekariak, jaten dira azalazpizik, eta hitz egiten duzunean da, txum, arrantzan egin bezala, ez jaten dira gorantz, eta home, hemen badago bat, euskaraz egiten sortuko du euskaraldia, bai? Eta, hori, ezakit,
Noelia Valencia, ez dakit. Euskal Herriari buruz ari da, País Valenciari buruz, hemen Valentzian egin daiteke gauza bera Valentzia, ba, Valentzian hizkuntzarekin edo Katalan hizkuntzarekin. Ja. Justu, bueno, Ruben aizaigu galdetzen txatean, aipatzen du, solaskidele bakarrak ere ez gaitasuna botatzen digu, errespetuz jokatzen egongo espagina bezala. Sakonduko zenuke horretan, suposatzen dut, hori nabaria izango dela giro erdaldunetan. Eta esaten du, giro ez komertzialei buruz ari dela, ez garenian bezeroak, ba, lagun artean, lankideak, familia, gehienak erdaldunele bakarrak dira, eta guk euskeraz egin nahi dugu. Ego erakietan, bai. Bueno, Ruben, hau izango zen ziurazki egoera zaila, ez? Zailkapen horretan, beti zailkapena baita ere buruan izan, ez? Eskema moduan. Lehenengo gazaz, izango nuke, zailatu egoera errezatan mugitzen, ez? Edo jokatzen, ez? Eta zailatu konpontzen egoera errazak. Gero, lehenago esan dut, dan ez dala pikotomikoa, bai ala ez, 0 euroko 1, orduan, pertsona horiek dana dira berdin, dana dira elebakarrak, elebakartasun hori mugi ezina da. Ziurazki, matiz batzuk egin ditzakegu, eta horren arabera mugimendu margen bat izango dugu, horrekin jokatu, ez daukagu besterik. Esaten dugu, ez dut ulertzen, ba, erabaki behar dugu baita ere, zer egin nahi dugu guk, ez badu ulertzen, eta laguna baldin bada, eta gaitasun zero baldin badauka, bagian, behintzat, utzi behar dugu argi, guk egiten dugula esfortzua. Esfortzua da, ez da edukazio kontu bada, guk egiten dugu bidea, beraren gana, eta bera tinko mertentzen da. Lagunak normalian egiten dugu ibilbide erdia, ez? Ba, elkartzeko. Beti joaten da pertsona bera beste aldera, esan nahi du esfortzua batek egiten du, eta hori ez da laguntasuna ere, edo laguntasunik usurbilez dago. Hori nik ustuta zal daitekeela lagunari edo lagunei. Behintzat utzi mugitzen azalean euskaraz, ba, agurrak, oinarrizko gauzak, eta bide luzeko laguntasuna baldin bada, ziurazki, aldira gauzak ikasi, baita ere, hizkuntzan. Ba, instrukzio motzak eta hori, aldira ikasi. Zaituko nintzateke bide txiki bat egitea, eta baita ere, azaltzea aurrean dagoenari, ba, lagunak izatea hori ere bada. Ja, eskutan erdaldunak igual ez dira konturatu egiten, ez? Elebakarrak dianak zer suposatzen duen guretzat, edo euskeraz zaitu nahi norrentzat, erdera zin behar izatea, ez? Elebitasuna ematen dulako dela, ba, berdintzaio batean edo bestean orduan. Ba, nik uste du, gehiago, gure amezgaztoak edo gure aurreitziak bestearen gainean botatzen dugu. Askotan aurreratzen dugu bestea, erdalduna, horrela zateagatik, kontran egongo dela. Eta askotan ez da horrela. Bakarrik ez zaiola planteatu inoiz, edo inork ez dio esan, edo ere baita ere erosotasun hori, privilegio hori ikasi da duela. Orduan, norbaitek astindu behar du pizka bat, ba, privilegiotik ba, berdintasunera itzultzeko, ez da. Vale, beste galdera bat ere jaso deu, Kike galdetzen digu, azken bolan askotan entzuten dela, niri naturalago ateratzen zait erderaz hitz egitea, edo ez zait natural egiten beste batzuekin euskaraz egitea. Zer esan naturalitate horri buruz? Beno, asertibitateari buruz egiten badugu, norberak egin behar du, nahi duena. Euskaraz egin nahi badu, ez deserosotasun hori murriztuko da praktikarekin. Bai? Hasieran agian deseroso bi iturri izango du deserotasun hori. Alde batetik ohitura falta eta beste aldetik agian gaitasun falta. Praktika falta batik. Hori desmontatuko du ba bide egiten berriro, ez? Ba, bakarrik praktikatzen egiten. Eta baina horretarako
barneko motorra izan behar da euskeraz bizi nahi duela. Bestela, berak egin behar du, egin nahi duela. Erderaz, bizi izan nahi badu, ba, agian ez da bere kasua. Agian ez da bere kasua. Baina euskeraz bizi nahi badu eta bakarrik deserosotasun hori dala, ba hori, zailtasuna ba, bakarrik praktikatu eta lortuko du. Eta bilatu gune euskaldunak ba, hobeto sentitzeko eta normalizatzeko deserosotasun hori. Deserosotasun hori. Mm-hmm. Vale, beste galdera bat, bueno, arraten beste galdera bat, eta gai, galdera oso konkretua egiten du. Ulertzen, euskaraz ulertzen ote duen ez dakigunean aurrekoak, hau da, ez ezaguna denean aurrekoa, edo ezaguna izan da ere, ez balin badakigu euskaraz ulertzen duen edo ez, eta batzutan gainera, ba, bueno, euskaraz hitz egiteko eroso ez geha sentitzen, ba, eremu soziolinguistikoa erdaluna dalako, edo alorra, edo itxura, adina, bueno, edo zer gauza izan daiteke. Azal dezakezu zein teknika ditugun urratxo horretan laguntzeko, hau da, lehenengo hitz hori euskaraz egiteko, edo jakiteko ia beste pertsonak ulertzen duen, zein dezakegu, gazteleraz galdetu euskaraz ulertzen duen, euskaraz galdetu aber euskaraz ulertzen duen, zuzenean euskaraz hitz egin. Bai, ba, bai, ze, me entiendes en euskera? Euskaraz ulertzen? Ba, egin monuke ez du normal ba bezala, euskaraz aritu, euskaraz hitz egin. Bakarrik lafe sentitzen bada horrela egiten. Baita ere entrena daiteke. Euskera egin eta itxaron, itxaron ia zer gertatzen den jakin arte. Zergatik hori gare batian egin zen kanpaina hori oso garrantzitsua izan zen lehenengo hitza euskeraz. Zergatik izan zen hain garrantzitsua ba. Hain beste aldiz esandako estres linguistiko hori murrizten duelako bapatean, ez? Bapateko murrizketa da. Zergatik sortzen da estres linguistikoa, ba, egoera bakoitzean eta egunero gertatzen dira asko, egoera bakoitzean nekatzen garelako, egoera bakoitzean erabaki bat egin behar dugulako, erderaz, euskeraz, erderaz baina guai, eta galdetzen dira euskeraz, hainbeste galdera egin behar dugu gure buruari, elkarrizketa hasi baino lehen, oso nekagarria dela, eta askotan azaltzen dugu hori, nekea, oso zigorra, sistematikoa eta efikaza da guretzat. Eta zigorra, ni egiten duena da, ba, murriztea euskeraz egiteko aukera, ez da? Egiten dut euskeraz nekatzen ez, ez dut egiten, aukera dauka dalako, zen, erdara zitzen, ez? Odun, erabakitzeko nekea hori sistematikoa gainera murrizteko edo desegiteko, bakarrik zure burua egizatea egin euskeraz, eta ez bakarri lehenengo hitza. Bestea aurpegia raroa edo horrela egiten duenean, ere euskeraz. Bestea zailtasunekin hitz egiten duenean, ere euskeraz. Eta pentsatu mesede bat egin diezaiekezula hori egiten. Bestea ez duela hitz egiten esaten digunean, bere burua zuritzen duenean, ere euskeraz egin. Nun aldatu edo nun, zein mailetan egin beste gauza bat edo erabaki beste gauza bat egitea besteak esaten duenean zurekin komunikatzea ezinezkoa da. Momentu horretan hiztun normal bat bezala. Bakarrik hori, bai? Eta orain etorri zaigu burura aige asko hitz egiten, ba lehen hitz egitea, pixkat zea, ez dira obizi bere gilotako zeak, baina da, ba hori ez, euskaraz egin nahi duen horren egoerak. Ze gertatuko litzateke adibidez, edo ze esango zenioke, belarri presetan pertsona bati, hitz egiteko gaitasuna ez duna oso garatu orain, baina ulertzen duna, eta bueno, rolari eskatzen zaio gaina, bueno, eskatu inguruko izuri euskaraz egiteko, ez? Eta horre ere, ba, bueno, eskaera horretan, pixkat lotzen dut hori neke horrekin, ez? Eskatu behar horrekin. Pertsonari herri ze esango zenioke. Ze berak erdera ze egingo du edo igual ez beti baino. Nik egingo duke, bueno, edo aholkua oso erraza da eta da. Euskeraz egin mantxoago keinu gehiagokin eta errepikatzen eta sinonimoa bilatzen erderaz edo gauza batzuk erderaz egiten. Bai? Erdiko bide bat egitea beharrezkoa bada. Askotan gertatzen dana da erderaz egiten duena,
agian doka gaitasun falta, baina agian erasek, pentsatzen duen, baino gutxiago. Orduan, lehenengo ideia edo lehenengo sensazioa da, ez euskeraz ez, ezin dudala. Orduan, txarto sentituko naizela. Eta, badago, errepresio personal hori. Da? Baina, ematen dio, baldin badiogu, aukera entzuteko eta jasotzeko, ziurazki, ulertuko du, pentsatzen duen, baino gehiago, eta gainera, elkarrizketa edo egoera amaituta gero, izango da, ba, txute bat ere, eh? Pentsatuko dut, baita, bai, errefortzu positibo oso handi bat, edo, bai, ba, ulertu dut, uste nuen maezet, eta gana ulertu dut, eta oso importantia da hori, ez? Ematea poza hori, edo zein gauza egiten duzenean, ezagudela ziur ondo egin gozun, eta ondo ateratzen baldin bazaizu, ze poza, ez da? Ba hori, eman beste hori, zua hori da, eman beste hori aukera, gai sentitzeko, ez? Gaina horrezkotan, euskeraz ari danaren tatere bada poz bat, ez? Ulertzen dula, eta bueno, azkenean aukera bat zabaltzen zaio pertsonari erre, elkarrizketa horiek pertsona horrekin euskeraz inalditula, ez? Ba, euskalden esan desun, urra salera agertzen da pertsonari derrepente, ez da? Zerria. bueno, beste galdera bat egiten dugu, Esterrek, txatetik, esaten du, oso zaila da egun honesan eta aurrekoak buenos días esaten dizunean euskeraz jarraitzea. Iruditzen zaigulako ez duela euskara ulertzen eta badira kausak aurrekoak badakiela euskaraz. Kasuak. Uh-huh. Aurrekoak badakiela euskaraz. Uh-huh. Bi pertsuk esaten diozu euskaraz egunon, besteak esaten du buenos días, naiz eta euskalduna izatea, edo naiz eta euskara jaki. Eta hortik aurrera, bueno, zu utzi behar diozu besteari eguna izorratzea bakarrik edukazio falta daukalako. Gauza bera esango dut berriro. Atera kontuak hizkuntz gaitik, Eta joan zentez bestean bera, eta baita ere, bueno, baita ere gure sendotasuna izan behar dugu, bien, jakitea, besta aurrean daukaguna, ba ez aigun komeni, edo ez aigun komeni denbora asko izatea, zure lankidea baldin bada, ba, zorte zarra, baina askotan ez da hori, askotan bakarri da, ba, bueno, ba, bizilaguna dala edo bapatean hartitu zula eta bueno, ba, gero bizitza zeitzen du, ez da? Bueno, dare, ba, garrantzia hori kentzia, ez? Ez bihurtzia hori zure eguneko... Hori da, hori da. Edo, bueno, ba, ez, askotan ez atende, bueno, ba, egun txarra dauka edo kasu txar batien, ba, kaso kliniko bada, ez askotan. Bueno, kasu kliniko bere da, ez dut konpunduko guberak, ez? Ez da nire arazo. Bale, bueno, 15 minutu gelditzen zaizkigu, aipatu berriz entzuten ari dianai, galderak iteko aukera daukatela, edo jarraitzeko baina azkeneko minutuak aprobetxatzeko, eta nik, bueno, galdera orokor bat bidaligu Itxasok, online aste honetan zehar Gasteiztik, eta galdetzen digu, zeintzuk dira zuretzat euskeraz bizitzeko zailtasunak? Euskeraz bizitzeko zailtasuna nagusia da, ez daukagula egoera hizkuntza egoera normala. Orduan ezin dugula estu normal bezalakoa jokatzea. Orduan gure normaltasuna antzestu behar du. Eta antzestu beharko ezakin noiz aldatuko den hori, baina ziurazki urtea pasatuko dira, ze azken esango nuke hamarkadetan ez aldatu eta bueno, ez deritzot aldaketa handia eta nagusia eta potente bat eta bapatekoa izango denik. Orduan, alde horretatik, ba, agian, ez dira egin gauzako zondo, orain arte, alde horretatik, baita ere, gure eskubidea da bera, ez? La, maparen arabera, ba, kontutan izaten zein aldean gaude, ez? Euskadin edo Iparraldean edo Nafarroan egoera ez da bateri berdina, don hori kontutan izan behar dugu, eta oain dela asko, ba, nola zango nuke, euskararen egoera ez da izan bateri erraza, zigortuak izan gara euskaldunak ez izateagatik, eta hori ez da maitu oraindik, ez? Eta ez dut, ez nago hitz egiten zerbitzariari buruz,
egoera nagusia, ez da erosoa, ez da erraza, eta oraindik ez daukagu berdintasun hori, ez? Orduan, lortu arte, normaltasun hori, benetazko normaltasun hori lortu arte, ez gara oso eroso sentiduko. Antzestu behar dugu, erosotasuna eta normaltasuna. Eta egin dezakeguna, da gure ibilbide, txikia gure ibilbide norberarena, eta gure espazio linguistika onditzea aldugun beste gure jokaera aldatzen, gure asertibidadea lantzen. Eta ondoko egoeretan, hori, espazioa erosoago bihurtzen. Baina bai, zailtasun hori horrek erenik izango dugu. Ziurazki, epeltasun politikoari hizkuntzaldetik, ez digu lantzen, ez digu laguntzen bat ere, gero, komunikabideak ere, nola daude oraintxe bertan, adibidez, ez dut ulertzen oraindik zergaitik ez daukagu, dudakagu ETB-zat, Euskal Herritik kanpo. Ezakit nola dagoen oraintxe bertan Nafarroan egoera, baina ezakit. Baina guretzat, iristen zaigun ETB-zaten ez da oso kualitatezko telebista. Nik uste dut hori, onarte zina da bai gobernu batetik adibidez edo ardura daukaten aldetik, ez? Ez da onartu behar, ez? Eta gero oro har ere ez daukagu eredu asko, eredu asertibo asko euskaraz. Eta hori falta zaigu. Gero eta gehiago badago eta baita ere ikusi behar dugu egin dugun bidea baita ere, baina ematen du hizkuntzaren osasuna hiztunaren gainean dagoela, hiztunaren gainean dagoela, eta pizu hori ez dugu mantendu behar beti gu, ez? Hori nekagarria da. Eta nekea hori da zailtasun handia, zango nuke, bai? Mm-hmm. Konturatu, baita ere motxila hori gure gainetik entzeko, hori, alde batetik kontzientia izatea egoera ez dela normala eta ez dela gure errua. Bai? Parte ona da, zerbait hobe bizitzeko euskaraz egin dezakegula eta bide hori egin dezagun guk gure esku dago. Orduan alde horretatik egin. Bai? Zaiero, gure gaitasunaren arabera, exigitu baita ere, gure gobernantea da aldaketak egin. Ez? Edo ausardi pizka bat izatea. Vale, azken minututako beste bi galdera sartu esku, orduan, denbora ematen digun, Nekanek galdetzen digu, zer egin daiteke zure ustez elkarrizketa elebidunak modu naturalan egiteko eta bi aldeak eroso sentitzeko. Oraindik entrenamentu dezente falta zaigu, ezta? Bueno, elkarrizketa elebidunak ikuste guakoa izango den, hori, justu hori. Eroso sentitzea. Orduan, askotan azalaratzea barneatuta dagoena ideia ona da. Besteari azaltzea. Bueno, zehatuko gara elkarrizketa lina. Zuk egin nahi duzun modutan, zuk egin ardaraz, eta nik egin modutu euskaraz. Zaila gaitezke. Eta aurreratu, duk esaten du prebentzio de resposta. Erantzunaren aurrerapena. Ez da, aurreatu zer gerta daiteken egoera elebidun horretan eta bilatu irtenbideak aurrez aurre. Askotan, adibidez, oso adibide ona izan daiteke bikoteak, ez da? Agian haien artean, la tipikoa, ez da? Ez que nos conocimos en castellano. Claro, hori da aitzake betiko, ez da? Edo zailtasun betiko. Orduan, zer egin dezakegu konpromiso bat hartu, euskeraz egin nahi duena, euskeraz egin aurreatu ziurazki bestea txartu sentituko da, edo momentu batean tendentzia hori itzuliko da, eta utzi, hasi eran agian bakarrik 10 minutu hitz egin, pero beste batzuetan barre egiteko azartzen bazaie, barre egin eta gero segi, aurreratu, gerta daitekena, eta bilatu soluzio bat, irtenbide bat, eta gero praktikatu, egin hori. Azalera bidu, orain ez dago ondo, benga, egin dezagun orduan elebakarrean, eta gero itzuliko gara gero, edo bihar, edo, bai?
baina beti eskema horri berriro osastuna naiz. Eskema hori, zerotik igo, bai? Bai, eta gaina pixka kontzienteki eginda ere, ez da, eta lehen esan duguna, ez da 0 edo 10, beti da, ba, ez, pixkanaka jute hori. Bai. Vale, bueno, lehen, Erkudenek esaten zuen, Nafarroan, Osakanan, ETV iru, ezin dutela ikusi, bueno, hori zan, aipamen bat, eta, bueno, 5 minutu geltzen eskigu, orduan, galetu nahi zuke, edo tarte bat nahi zuke, baita ere zuk, ukitzeko zea bat, aukera bat, hau bizi belarri prestagitu hemen entzule, ariketan daude oraindik, edo gaude hemen txapa jantzita, ze esango zeniek edo, ze aholku, gomendio, eman nahiko zeniek datozen azte, geratzen den azte honet, azte honetako, hau da zazpi egun hauetarako. Bai, ba, hau biziei, ez dakit aholkoa edo zigentzia. Hau biziei izatea aukera baldin baduzu. aukera dutenei edo aukera duzu noiz, esango dizueke, tinko mantendu euskaraz. Oso argi izatea zen den instrukzioa eta ez atera. Ereduak bihurtu zaretelako, bai? Ereduak, eredu asertiboak. Orduan, eredu horri uko egiten badiogu bereziki egun hauetan, ba, ziurazki oso mesede txikia ingo diogu beste hori, eta euskarari ere, eta gure buruari ere. Orduan, kontutan izaten, oso aukera paregabea dala eta polita dala egun hauetan, aprobetxatu aldugun beste, ba, gure arnazguneak irekitzeko, ateratzeko azalera urpekari alditugun beste, gozatu euskeraz, eta baita ere, ba, hori, erotasun hori, proselitismo pizka bat egitea, posibila baldin bada, eta apuntatu, hori ez dut esan orain arte, baina oso interesgarria da, dira erregistroak aldaketak egiteko, ez? Jokaera aldaketak egiteko, orduan, gertatzen zaizkigun egoera politak, espazio linguistiko handitzen dugun bakoitzean, apuntatu, ez? Arrakastaren egunerokoa ba, sortu eta mantendu. Eta apuntatu zen egoera dira hoe, zein pertsonekin egin dugu aldaketa, zein bidea, zein ibilbidea egin dugu eta gozatu horrekin ere, bai? Mm-hmm. Eta pentsatu txapa bueno, estaldia amaitzen denean edo epea amaitzen denean, basegi txaparekin, txapa urmuinan tokatu, bai? Hori izango nizuek. Hori zantzia lenguan ordiziko gizon batek, ez? Txapa jarri edo kendu buruan, burbuinan jartzen eta kentzen degula ezain beste erropan. Mm. Bai. Vale, ba... Ez handea da, baita ere, eman nahi dio garrantzia handia belarri presti, Belarri prestak funtsezkoa dira, hau bizientzat. Simbiozia dago, Belarri presti arnazguneak dago, horri izan dut, denago, eta biankekin arnazguneak bihurtzen dira belarri prestak. Orduan, ez utzialde batea ere, oso garrantzitsua da. Eta etorkizunerako ere, hau bizi izateko asertiboa izan behar duzu, jakin behar duzu izaten. Orduan, ez badakigu, ez badago de prest egoeraren arabera, edo dakit azte gogorra izango delako, edo aurrezten dugulako ez dugula izango burua prest horretarako, ba, belarri prestatea hain garrantzitsua da, behintzat hain garrantzitsua da. Hau bizi bezala. Gai, hori eskotan gertatzen da, eskaniak usten du, haietan partetzeko eta batez ere euskera hitz egiteko gaitasuna izan da, ba, hau bizi jarri berdala, ez? Edo izan berdala, orduan, baina bai. Txapa da, identifikazio bada, ez da medaila bat. Bai. Bale, ba, Gema, hemen txiko dugu, minutu bat eskaz falta dalako, orduan, eskerrik asko, zure denboragatik eta hemen egoteagatik, bueno, nik behintzat oso tarte polita pasadete zurekin, eta, bueno, apunteak hartuta ditut nik ere datorren asterako, espero zuk ere tarte polita pasako zen dula. Ba, izan da, interesgarria, eta, bueno, berezik hori, ba, eskertzen dizuet aukera ematea, hemen egoteatik, eta
agurtu nahi dut hemen egon den jende guztia, zakara dio den lagunak ere, horre agertu da erko, eskerrik asko ere azapenak emateagatik, eta ondo izan denok, eta segi aurrera, zorte izan, ondo pasa, ondo pasatzeko aukera da, euskaraldia, gozatu, eta pentsatu beti, euskara egunero egin, ezin dugunak egin hori, ba hori, gugatik egin. Hemen esaten dugun bezala, ba, igere egitera joaten garenean, ba, zesunez brasa desterni, ba, zue baita ere egin euskara pizka gugatik. Eskerrik asko, gerturatu zaten denek.